Arratsaldeon guztioi, ongi etorri 2018ko boluntariotza sari emate ekitaldira. Dakizuen bezala Jose Mari Soroa, nagusilaneko voluntarioari emanen zaio. Hil ondoko titulua izanen da, aurten joan baitzaigu, 95 urte beteak zituela. Hura zen, sortzez, bizitzez eta bihotzez oso donostiarra. Donostiarra genuen Jose Mari. Gipuzkoako boluntariotza saria, orain dela 24 urte sortu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak. Gipuzkoan 3. sektorea osatzen duten pertsona eta erakundeen lana eta ekarpena aitortzeko. Modu honetan, balioan jarri nahi da gizarte ehunaren partaidetza ohartu behar garelako altxor bat dela, parekorik ez duen altxorra dela. Gainera, boluntariotza sari hauek badute gauza bat oso ona, eta da voluntarioak beraiek ematen dutela, erakunde ezberdinen ordezkari gisa. Iruditzen bazaizue, orain artean eman diren boluntariotza sariak, saria oso dutenak, oroituko ditugu. Agipadek jaso zuen 89an, beraiek izan ziren aurrenekoak, eta gero etorri ziren Akasgi, Gipuzkoako pentsiodunen elkartea, Nagusilan, gaur hemen hain presente dagoen Nagusilanekoek 2002an jaso zuten, Karitateko Alabak, Zermi, Gipuzkoako espetxe pastoraltza, Juan Maria Garitano, Izan Fundazioa Gizakia helburu, Behar Bidasoa, Dia Gipuzkoa, Itxaropen telefonoa, Laringektomizatuen elkartea, Odol Emaileak, Koldo Aulestia, Gipuzkoako elikagaien bankua, Urkoa, eta bukatzeko iaz, saria jaso zuten atzegiko voluntaribek. Eta orain iritzen bazaizue, Maite Peña, gizarte politikako diputatuak hartuko du hitza. Bai, diputatu nagusi, Maria Jesus, berturatu zareten guztioi, arratsaldeon denoi eta mila esker sari emate ekitaldi honetara etortzeagatik oso pozgarria da, benetan areto hau hola ikustea, hain beteta ikustea. Sari honen bidez, boluntariotza eta elkartegintzako balioak sustatu nahi dugu, balio horien eredu paregabea genuen Jose Mari Soroa. Jakingo duzuen bezala, Ruiseñor zuela joaten zan adineko pertsonen egoitzetara kantatzera, eta ez dakien erantzat Ruiseñor hemen dakagu eta bere gitarra zan. Afagik elkartea proposatu du saria Jose Mari Soroa berrotaran azuriri ematea eta lurraldeko elkarteetako ordezkariez osatutako epaimahaiak aho batez onartu du saria. Horregatik, Itziarrek esan duen bezala, da hain importantea, hain berezia guretzako sari hau, voluntarioek beraiek ematen dutelako. Epaimahaiak nabarmendu duenez, voluntario bezala, aritu zan 15 urtetan Soroak 1351 musika emanaldi egin zituen Gipuzkoa osoko pertsona nagusien egoitzetan, eguneko zentroetan edota Fundazio Goienetxeren garagunetan besteak beste. Erraz eta azkar esaten da, baina emanaldi asko dira, zer esanik ez, ordutan jartzen badugu, izan ere kalkulatu dute, Jose Marik voluntariotzari 5.500 ordu baino gehiago eskaini zizkiola. Umore ona lagun, Jose Marik bizikidetza, empatia eta hurbiltasuna bezalako balioak sustatzen zituen voluntarioen artean, eta helburu jakin batekin joaten zen Jose Mari egoitza horietara. Bertako pertsonek bizi duten bakardade egoerak hausteko. Gainera, Jose Mari Soroa ezagutu zuten guztiek gauza bera diote. Alegia, hurbilekoa zela, adineko pertsona edota desgaitasuna intelektuala zuten pertsonekin. Beraz, el hijo de la Catalinari, merezi bezalako aitortza egin nahi diogu boluntariotza sari honen bitartez.
Ibiltari ez dago biderik, ibilian egiten da bidea. Munduko hiritar edota musika eta umore ona dira ondoren aurkeztuko dizuedan gizonaren bizitzaren ardatz nagusienak izan direnak. Allá en el rancho grande, allá donde viví, había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. Lehenik eta behin, Jose Mari Soroaren bizitzaren nondik norako batzuk kontatzen hasiko nahiko nuke. Gipuzkoako dozenaka erresidentzietan barrena bere ondoan gozatutako hainbat gitarra emanaldiek edota azken 15 urteetan zehar kotxean elkarrekin pasatzeko arratsaldeek El hijo de la Catalina bezala bere burua aurkezten zuen Soroaren deskribapen bat egiteko aukera ematen didatela aprobetxatuko dut. Le dije, pues el hijo de la Catalina, desde hoy, ciudadano del mundo. Jose Mari Donostian jaiotzen da. 1932 azaroaren 12an, 10 senidetako 9. izanik. 60ko hamarkadan Maria Jesusekin maite kontuetan hasi eta 1963an baiezkoa ematen dio bizitza osoan zehar bere emazte kutxuna izan denari. Ondorengo urteetan jaioko dira bere 6 seme-alabak: Aizpea, Iñaki, Joseba, Uxue, Aitor eta Jose Mari. Familia gizona inondik inora ere. Bere izaera geldie ezinaren eta hainbat urtez saltzaile gisa hartutako esperientziaren ondorioz, txanpain sagardoa ekoiztuko duen enpresa bat martxan jartzeari ekiten dio bere anai arrebekin batera. Eba Sagardoak izena hartuko du. Lana egiteko makina bat da. Eta ziur nago, nagusi lanen, lana titulua ikusi zuelakoz sartu zela. Eta zigur nago ere, orain lanien egongo dala. Eta gainera, laiztir egongo gera elkar. Gaitasun fisiko izugarria izanik, Jose Marik mendizaletasuna afizio bezala garatzen du. Pirineo eta Alpeetako hainbat mendi tontorretaraino iritsiz. Bizitza osoan zehar 7 aldiz osatuko du Santiagoko bidea eta 50 aldiz, baino gehiagotan, bizitatuko oinez Donostiatik abiatuta Arantzazuko Ama Birjina. Nei biria Camino Santiago asko eakutzino, asko. 6. biria inunean, kontuatu nintzen, ni orduan zer nintzen, eta mundu gontan zeiten nun. 1979an Usurbil utzi eta Igeldon jartzen da bere familiarekin bizitzen. ¿Dónde vivo? En Igeldo, en el paraíso terrenal, muy bien, de acuerdo. Enpresa buru gisa zuen zereginaz gain musikarako zaletasunari denbora bat eskaintzeko hastia ere hartzen du. Gitarra klasikoa bere kabuz ikasten hasiz. Eta baita ikasi ere, bere adiskide Mikelekin elkartu eta zapata denda batean entseguak eginez, Usurbiko Jose Mari eta Mikel ez izenez ezagunak egingo den bikote musikala osatzen dute. Herrietako festetan, euskal kantak abesten makina bat alditan ibiltzera helduko dira. Kantaldi horietan, Benito Lertxundi, Xavier Lete, Lourdes Iriondo edo eta Pantxoa eta Peiorekin batera jardungo dute. Jose Mari, en la última actuación que tuvo con nosotros en la Sar Teoria, en la residencia, decía que cantar es una pastilla que deberíamos tomar todos los días. Y después también añadía que una sonrisa vuestra no llena mi cartera, pero sí llena mi corazón. 2004en urtearen hasieran jotzen du Jose Marik nagusilaneko atea lehen aldiz. Bere gitarra eskuan ez desiotako bakardade egoeran dauden adineko personei tarte atsegin bat eskaintzeko prest agertzen da. Jose Marik alaitasuna sortzen zuen toki guztitan. Bere inguruan denok pozik abesten eta dantzan jartzen ginen. Erakutsitako implikazio eta dedikazio paregabe honi eskerrak nagusilanen egon den 15 urte hauetan zehar 5.500 boluntariotza ordu baino gehiago eta 1.300
eta 51 aktuazio burutzera heldu da. Visito 128 residencias al año, he pasado ya de las 1.310 actuaciones, se dice pronto, más que Julio Iglesias. Bueno, pues yo diría de él que era un hombre que contagiaba ilusión. Cuando actuaba en las residencias, en reuniones nuestras, te alegraba la vida. Y eso es algo muy importante para la gente mayor a la que él se dirigía. Eta zenbaki handi haue atzean, handiena, Josemari, voluntario eta persona zoragarria izateak berarekin dakartzan bertute guztiak zituen soroak. Lehen egunean voluntario bezala hartutako konpromisoa azken egunera arte bete zuen. Orotara, esku batekin kontatzen dira urte guzti hauetan bertan behera utzitako musika emanaldiak edo azken orduko eskaera, bati ezezkoa emandakoak. Niretzat Josemariren balore garrantzitsuena zen prest egotea laguntzeko beti. Honek guztiak nagusilaneko erreferentziazko voluntario bilakatzera eraman zuen. Beste hainbat eta hainbat kide. Inguruko eta ezagunek eredu bezala hartzen zutena. Neurri berdinean mirestu eta bere bizindarra inbidiatuz. Plazer eta sorte izugarria izan da guztiontzat, zalantzarik gabe, Ruiseñor ezagutzeko aukera izatea. Pues Josemari era una persona muy completa, servicial donde hiciera falta, un gran amigo, generoso por demás y donde hiciera falta nunca ponía pegas para ayudar. Eta ezin bukatu Josemari eskainitako omenaldi hau nekatu gabe errepikatzen zuena gogorarazi eta presente izan gabe. Munduko gizonik zoriontsuena naiz. Bueno, eta orain, saria ematera, Maite Olano, eta Markel Olano, eta Josemari Soroaren familia, bere alarguna etorreko zaigu igual, saria jasotzera. Esan nahi dituzuen, zuen esko. Bueno, mila esker guztioi di, mila esker Alzheimerko fundazioai, mila esker nagusilanei, Jesus Mari, eta hau egitian sartu dagoen jende guztiari, mila esker diputazioai, foru aldundiai, eta bueno, bakarrik ezan, gure aita oso gustora egite zitula gauz horiek, bereziki voluntario izatia behaire bete ite ziola. Oso posik etorte zan, aktuazioak egite zutunean da oidanak, naiz eta nekatuta etorri, beti behantzat ere izan da bizitza eman dion zerbait. Eta oso gustora egite zuen. Mila esker denei di. Bueno, eta jarraian, Josemari Soroaren omenezko bertso batzuk aituko ditugu, iruditzen bazaizue. Bertso lari horiek ez tekin ondo duen, Bai. Bueno, Josemari, etzakela hor malkori bota, Que beti, azkenean, beti kanpotik gogorra iz, baina barrutik biguña. Así que, ez malkori gabe,
Zuk hartutako bide perrian ziur zaudela kantari, bertan pentsatzen egongo dira alaituko gaitu sarri, errespetuzko tratua ziur jasoko dute ugari, elkar kantuan oregoteko laizter arte Josemari.
Agur jauna gerorako utziko dugu, ez? Bueno, Jose Mari Soroaren lagunak, eta beraiek ere, Jose Mari bezala ibiltzen dira musikakin alaitzen. Dakizuenez, Nagusilanen voluntario gisa, Maite Peñak leno oroitarazi digu voluntario gisa, jardun zuen 15 urtetan. 15 urtetan, zartxetara joaten zen, eguneko goitzetara joaten zen, Ruiseñor gitarra hartuta, txistea kontatzen bai ibiltzen hemen zen. Bueno, jendeak kontentu jartzea zen bere asmo bakarra animatzea, eta lortzen zuen, Eta lortzen zuen. Eta orain nik uste bere izakera hori eta egiteko modu hori oso ongi gelditzen ari dela gaur hemen irudikatuta beraien lagunek, bere lagunek, oraintxe egin duten kontzertuarekin eskerrik asko benetan oso polita izan da. Dena kantari hartzea. Eta orain gustatuko litzaiguke entzutea Nagusilaneko idazkari lanetan aritzen den Jesus Maria Zaldua. Bere hitzak entzuna ditugu, etorri zaitez. Arratsaldeon eta eskerrik asko ona hurbildu zareten guztioi. Nagusilanen izenean, eskerri beroenak eman nahi dizkiot, lehenik eta behin Gipuzkoako Foru Aldundiari Jose Mari Soroak voluntario bezala burutatuko ibilbideari horrelako errekonozimendua eskaintzeagatik. Bigarren, afagiri, sari honetara gure voluntarioaren perfila aurkeztearen esfortzua egin izanagatik.
Azkenik, nola utzi aipatu gabe Maria Jesus eta bere familia guztia. Zuen babes eta berotasunari eskerrak, boluntariotza jarduera paregabea burutzeko aukera izan duelako denbora guzti honetan zehar. Lagun, kide, bide lagun, eredu inspirazio izan dugunontzat, sari benetan merezia duela esatea ulergarria irudiko zaizuela pentsatzen dut. Jose Mari, ezagutu genuenentzat miresgarria izan da beti bere voluntario jarduna. Hilabetero zuen emanaldi kopurutik hasi eta horietan erakusten zuen adineko persona eta bizitzarekiko jarreran bukatu arte. Ez da harritzekoa, Erijoera Katalinaren berriro kontatzerik izango ez dutela jatkitean, Gipuzkoako erresidentzia eta eguneko zentroetatik malkoren batekin batera hitz goxo eta eskeronak soilik iritsi izana. Ezin zuen bestela izan. Mingainaren puntan aldiro broma edo txisteren bat zeuken gizonak, gizartearen erein eta uztartuak positiboa izan behar zuela derrigor. Betiko kantatuaz, el hombre más feliz del mundo, bezala katalogatzen zuen bere burua. Bere inguruan ibiltzen ziren adineko personei ere oso zoriontsu egin ziela badakigu. Kantatzen, dantzan, irriz, azken batean, animatu egiten zituen eta gogoz uzten hurrengo arte. Jose Mari, adibide bezala hartuta, egunetik egunera, konbentzitu gaude voluntariotzak onura soilik sortzen dituela gizartean. Hori dela eta, etengabe jardun hau guztion artean sustatzen eta indartzen jarraitu behar dugula deritzogu. 2018ko voluntariotza saria, beraz, Ruiseñorrentzat. Azken 15 urteetako saria kontaezina den adineko persona kopuruarentzat. Aldiz bera. Orain, bere animaziorako kapazitatea presente dagoela esango nuke. Hemen elkartu garen guztioi begiratzea besterik ez dago eta. Zauden tokian, zaudela, eta jakinik gitarra jotzen, mendik bueltaren batean edo perretxiko bila aurkiztuko zitugula, jaso eraztazu gure bezarkadarik beroena Jose Mari. Eskerrik asko, Zaldua, Nagusilaneko idazkaria baita laguna handia ere bazuelako. Eskerrik asko hitz egingatik. Teruitzen bazaizue, ja bukatze aldera eta bukaera borobil bat ematearren, diputatu nagusiari emanen diego hitza. Markel Olano. Arratsalde guztioi eta ongietorriak guztion etxera. Urte desente pasada voluntario sari hau ematen ari ginela eta ez dago seguronez gaurkoa bezain egun unkigarri horik eta benetan egokirik sari hori seguronez eta sekula horren borobila izan. Hain zuzen ere, askotan daukagulako tendentzia erakundei emateko sariak eta askotan hazten dugu pertsona daudela oinarrian. Eta gaur pertsona daukagu Jose Mari eta hor irudikatzen da benetan Gipuzkoako voluntarioa. Sekula, segurunez ez dut ikusi horren ondo reflejatua, voluntario baten lana eta eragina gizartean. Nik hitzak ez dut gehiago luzatuko, baina bai bi ideia nagusi. Lehenengoa da, Eustatek, estadistika ikuspegitik egin du irakurketa bat Gipuzkoan zein izango dan adineko personen evoluzioa, eta baita ere horri lotuta menpekotasuna edo dependentzia edukiko duten personen evoluzioa Gipuzkoan. Eta datu badago, 2021an edukiko ditugu 39.000 persona menpekotasunakin Gipuzkoan, gaur egun dauzkaguna baino 10.000 gehiago. Horrek adierazten du zein dan gizarte honen evoluzioa. Eta garbi dago eduki beharra daukagula estrategia bat, guk Gipuzkoan estrategia horri, bide horri adinberri izena eman diogu, eta adinberrik nahi duena da oportunitate sortu, aukera bat sortu aldaketa demografiko horrekin.
Uste dugu, arazoa badauzkagula, baina aukerak ere bai. Eta aukerak baliatzeko ezinbesteko da elkarlana. Eta Gipuzkoan daukagu elkarlana erakunde publikoen artean, alde batetik eta beste batetik gizartea daukagu. Eta gizartean dauzkagu bolondresak edo voluntarioak. Voluntario lana ezinbestekoa da adinberri estrategian. Azkenean nahi duguna da Gipuzkoan edukitzea zahartzaro osasuntsu bat eta aktibo bat. Geroz eta persona gehiago edukitzea, geroz eta gehiago, urte gehiagotan, bizi kalitate on bat. Eta Josemarik aipatzen zuen ez, munduko gizonei zoriontsuna naiz. Eta ulertzen diot esaldi hori. Hain zuzen ere, besteari ematen diozunean daukazun guztia, orduantze zera zoriontsu. Eta kalkulu bat egiten ari zen buruz. Zenbat dira 35 orduko jornada batean 5.000-tik gora ordu. Gaur egun gure denbora horren mugatu daukagunean, ez? Horren gure baitan bizigarenean bestei 5.000 ordu ematea zer da? Nik uste dut horrek izugarrizko balioa daukala eta preziorik ez daukala. Horregatik da horren importantea gaur eduki dugun saria. Nik bakarrik luzatzen dizuet zuei baita ere eskua denen artean heldi ezaiogun daukagun izugarrizko erronka horri. Aldaketa horrekin lortu barra daukagu gure gizarteak mugimendu bat, pauso bat aurrera egitea, eta gure Gipuzkoako eta gure herrietako komunitatea aktibatzea, persona nagusiei, bizitza errazteko, bakardadetik irtetzeko, eta guztion artean diogun bezala gure komunitateak razionatzea, benetan behar gehien duten pertsonei eskua luzatzeko. Hori da, une honetan daukagun aukera zoragarria Gipuzkoan. Eta aukera horri heltzeko, nik uste dut guztiok egin barra daukagula aurrera pausoa. Eskerrik asko. Onaino iritsi da, sari banaketa hunkigarria, oso hunkigarria izan da. Gauza bat esan besterik ez, familia oso hunkituta ikusi dugu, lagunak ere bai, eskerrik asko Josemari Soroa guztiokin konpartitzeagatik. Eskerrik asko, eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Orain, koktel goxo batekin hor kanpoan amaituko dugu, eta iruditzen bazaizu ere nik uste, oroitzapen polit bat gelitzeko talde argazki bat aterako dugu ez da. Horixe, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta hurren arte ongi izan. Agur jauna eta Andrea, agur terdi. Agur jauna eta Andrea, agur terdi. Dena berdinak einak gire, zu eta bai gu ere. Agur jauna eta Andrea, agur terdi. Dena berdina einak gire, zu eta bai gu ere. Agur jauna eta Andrea, agur terdi. Hemen gire, agur dana. Listo. Ahora voy a manejar otro. Bueno, bien. Espera, voy a desconectar.
cuando vayamos a